Kaixo eta eskerrik asko etorri zareten guztioi. Andoaingo udala kultura segurua dela berresten du. Oraingo hontan etorri gea udazkeneko programazioa aurkeztea. Beti izan dugu argi kultura mailan agenda bizirik mantentzea lehentasuna zala. Udako esperientzia positiboarekin gelditzen gea, ze posible izan dela kultura erabiltzea, protokolak prestatu ondoren, eta hortan udazkeneko programazioa martxan ipiniko da. Udaberrian bertan bera utzitako ekitaldia birprogramatu da, eta baita ere eskaintza berria gehitu zaio programazio horri. Ekitaldi guzti hauetarako sarrerak urriaren 10-etik aurrera egongo dira eskuragarri interneten bidez, Kutxabanken, eta gomendatzen diogu herritarrei sarrerak modu elektronikoan erostea. Hala ere, mantendu nahi izan dugu aurrez aurreko salmenta, eta orduan ostegunetan aukera izango da lehiatilan sarrerak erosteko. Goizean 10-etatik ordu batetara eta arratsaldean 4:00-etatik 7:00-etara. Aipamen berezia egin nahi diogu Ondarreta ikastetxeak urte honetan ikastetxe publikoaren 50 urte urrena dela eta erakusketa bat antolatu du. Kultura mantendu behar dugu zutik, eta hementxe gaude, ostiral honetan irekiko da, eta animatzen dugu herritar guzti etortzea. Egongo dira argazkiak, atalka egongo da erakusketa hau, materialak, ikus-entzunezkoak ere bai, eta uste dugu politia izango dela.